emakumeen ikuspegitik, galera zer izan da, zer da, hogeita bi, hogeita hiru urte izan dira, urte oparoak, eta kontaketa bat ez egin hori egin zaitu. Asi horretik ala ere bat ez ditua da emakume guztiak aipatuko, ez da ere ekintza guztiak, zaila da, demora gatik, demoria gatik, eta horrekin bat eskatu nahi, dieke aipatuko ez dituen hori. Bideo bat ikusten nahi zaito batzean, aspaldikoa da, agian irudiak ere xelebreak batzuk ezagutu dituzute, aspaldan azaltzen dira batzuk, oso itxura diferentan batean hor egun. Bideo horrek batu du balio bezi bat, eta horretik erabaki egu da, itzegiten nahi gian bitartean zuek ikustea, kategoriek egin ere lortu da horako, bideo hori kontsitaren zemeak egina da. Ba, urte batzuk agian sortzen dute edo urte horretan. Eta, bueno, urte ditu zego lotura hori egitea, ez? Ikusiko dituzute, garaera gantzatutako ekintza ezberdinetako zakila. Gero eta amalaren amaikagarren urtean sortu zen garaera, garaeratan, Txepetxe era un futuro para nuestro pasado de Urba, oinarri, bueno, esango nuke, muga bat markatzen du agian, ez, euskal gintza. Txepetxe erakutsi zigun, liburu horren bidez, askori bintzat, ze gertatu zen, euskararen desagertzen prozesu horretan, no? Eta bizi iraute horrek zerbaitik euskararen kateak zabalik, ez? Berak motivazio ezagutzen den ari eraren inguruko proposamen argi bat jaso zuen liburu horretan, eta liburu horretatik sortu zian euskal herrian zehar euskara elkarte asko. Euskara elkarte guzti horiek euskaraz bizi nahi batetik abiatuta, nolabait, etorkizun euskararentzat, euskaldunontzat, etorkizun anitablea, muga, atzeginago bat, lortzeko helburua izan zuten, ez? Euskara bigarren mailakoa zen. Orduan ere, ezagik asko aurrera dugu, pixka bai, seguru, ez, seguraski, garaiatan nahi genuen gaina. Hemen egin baten bat lorea agertu edan ezagutzen dugu, azken handian euskal gintzan, eta soziologiaren duan, eta soziolinguistikan asko entzuten dugu emakumea da. Eta honek, beti askotan konparatzen ditu edo maila gunean jartzen ditu emakumearen nolabait gizarteratze ideologi eta euskararen normalizazioa. Emakumeak ez du lekua lortzeko beste norbaitek utzi egin behar du lekua, ez. Euskarak ere bere lekua lortzeko, ba, nolabait erderen, ez, hegemonia, nolabait lekua dugu. Eta ibilbide zaila da hori, batez ere euskara ez dutenentzat, baina ezinbestekoa euskara bere bidea egiteko, ez. Eta emakumeen egoerarekin ere nolabait antzeko tasunak aurkitu daitezke horrez. Bueno, hasiko naiz. Eta hasiko naiz, zorionez gelan dagoen pertsona bat aitatuz, Koro Zumagara. Hortzen dago, Koro Zumagara egoera. Bagera sortu zen, laukote bat indarre bizka. Egia da, gontzatzaile nagusia, hasia ere intzuna, Joseba Barriola izan zala, nuko asko ezagutu dugu. Garaiatan berak txepetxe ezagutu zuen, Joseba Elkartea ezagutu zituen, Legazpiak errenteri hartua da bera, baina Donostian Euskal Elkarte baten beharra sortzen zuen. Arte askon artean, Gipuzkoako Foru Aldundiko Euskara Zerbitzu da, zerbitzuko ateetan jo, eta Koro Zumagara Josean Arundaren eta Otzonegi izan zituen hasi hartan lagun koroa begira izen, koro bero zuzen du, zerbait dukar esan da, lasai zuzen. Izan zen, laukote hori nolabait
lehenarizko deialdi zabalura egin zuzen, zelago egin da, baita morte hartan, kutxe aretoan egunia, aretoa gainezka zeo, gure izan zan edatzako lehenariziko asmo horrekeko lehenariziko harreman ez. Eta izan zan bilera bat, energia zetian, gogoz, manuait, ilusio da pizteko gogoko bilera bat izan zan ez. Eta Donostia Euskaldunaren ametsa da nolabait batzuntzat berpizteko, beste batzuntzat sortzeko, proposan egin zan bilera bat ez, eta hori izan zan. Hasi da batean, nabera berak zituen aurten nabera, kalea sortuz, egin modu ezberdinetan, baina batez ere lankidetza eta elkarlana bultzatuz. Ikusteko izan da, nageraren helburu nagusi bat eta orokoro zarrasan handi izan da. Zagona arteko mailan, bidea agiago ikusteko eta batez, ba, Donostian, ekimen erakundere eta jende asko zuten. Baina bakoitza bere eremuan altzan bezala duen, ez? Batzuk indartsuago, beste ekonago, eta guna barriak ikusi dizuen behar bat, hainbat helburutarako elkarrekin jarduteko, ez? Eta guna horret, elkarlan horren adierazgarri dira adibidez, euskalki ekimenako bideak, ez? Eta mintzalaguna, ezagutu ditutu dut zuten mintzalaguna ekimena horren, ondo ditu da, ez? Ikastetxeekin ere, gazteekin motivazio saio gara antolatuz, eta euskara kapitali asko, euskararen aldeko ekimenekin ere, elkarlana lankidetza handia izan da, Donostiko udalaren orain euskara zerbitzuaren, ari baten euskararen udal patronatuarekin ere, harremanak etengabeak izan dira, ez dira beti sinergiak bat etorri, ez du beti lortu bidea elkarrekin egitea, baina lortu dugu kasutan, emaitzak beti izan dira barroa horrak ez, zalantzik gara. Hemen aipatu nahiko nuke, baino aldoa da bidez ez, aurreko legealdian Donostian zinegotzi izan datua, ba, horre bide izalako dugu elkarrekin ez, nolabait, zubi horiek eraikitzen ez. Behak eta asko ditu gabeak, behaketak, ba, ikusteko erakundea, ba, jasaldia bidez, edo zinematikak, edo Donostiko azte nagusiko ekitaldietan, eta bat, euskararen erabileraren jarraipen oso zehatzak egin ditu gabeak, ez urte asko da zehar, eta nima behar izan da hor, burubelak egin dira horietako bat ez. Aurreko jomenaldiak egin izan ez dugu, eta hori du bide bat, ah, botatu da, hor bat egin horretu. Baina, nire ingurunea oso erratu
Donostian, ba, baindala urte batzuk ere, oso zer esan euskal bilua dut batzera. Eta ebat zen nun lauri, zer euskal dantza tale batan apuntatzea, izan zitekin dutera bat, ba, dut eko dara dut txilino. Eta pixkanak ari esan, ba, euskera zazen izan lanean, eta gau beste, eneritzako barriera izan zen, arte zabaltzea, Donostian. Euskera di, arteak zabaltzea. Euskaldunak ezagutu, euskaltzaleak ezagutu, bide mundu berri bat zabaltzea zer izan zara. Askotan hori euskaldun berri izaten dugu, ez? Ba, euskaldun zarentzako ere, maila handi batean ikusten barrera hori izan zara, eta zer esan dik ez, ba, orain, lehenen bat duten nintzala honek ekimenean da nintzak euskaldun berri edo hori nintzak ez. Kontzientzia hartzea bat, nik uste torre hiloa bikatzen dugu momentu batean korok ez. Barriga sortu eta lehen abiziko gauz izan zen, aste buru bat eratak elkartu, lan du, txotetxen teoriak eta bakoitzak zitunak, eta kontzientzia hartzea bat ez. Eragin lehetzea bat, enoa bat ez, uren agatzea. Bueno, komunikazio, komunikabideen alun horrean ere, barriak urratzi nortan terapetan zuen, ez? Baina, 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 barkatu esiko, ba, mesortzi egoleko zara. Asira batean, amaitean teroa ipatu niko nuke, soziolinguista bera, ikastoretan bada egin bada nuko eta, baina bera, bakor ganaiakin, Jose Bizkoarekin, eta Jose Javierin egorekin, ekabe oso bagirantzat ekabe erreferentzio oso importante izan zan gara jartan, alboan dugunen, ikasbere ikastorak utiziz dugun lokalak, asiera, eta ekalde zegoen baina nosen bueltan, balea zaleak kalean, eta nolaik, akordatzen naiz, bilera nolaik egiten zituzten, hirura hasiera batean, lanketa bat, eta orduko egunkarian, herri dietako berri emateko asuma zutaten, eta Donostia ere, agerak inbatean nolaik horreko bat egin nahi zitzaion, egunkarian Donostia ere. Ez zan posible izan, segura esko, ba, posible oso segituan hiltzalako, baina gero, ba, bueno, bere ere egin zuen lanketa guzti horrek, eta iritsulo sortu den du. Zuetako asko ezagutuko zen duten, iritsulo sortu den du. Eta, bueno, izugarri izan zen, santuko mati izuan egin behar izan egon den aukerak eta, jende asko eman zuelako izena iritsulo jarruteko, eta bizu zen bari hau bi emakume. Ibitxuloko lehen gabeziko zuzendariaz, bi zuzendari izan zituen Ibitxulo, Jon Leon Osoro eta Edur Nortarri. Biak familia euskaldunekoa, matutenekoa bat, Ros ingurukoa bestea, eta gaur egun gaine egune euskara zerbitzuko burua da, Donostian, eta Jone elkarren dabi. Bueno, abilak tamien bizi izi osatu zuten, ikutxuro da hasierak. Ahaiak, ahaiak eretzean oso erresak izan, ekonomiko bat ez ere. Eta, bueno, ikusten lortu zutela, eta laguntzaki, ba, proiektu duin bat, ateratzea, proiektu duin bat zutuko zutu zuten. Gaur egun, ez da hori ikutxulora, ikutxuro beritzen bihurtu zen, papelean jasotzen genuen, horrein astean bien jasotzen dut, baina webgunea bat du, webgunea bat berritzen bada ez. Mintzala gure ekimena ere bide bat egitako nahi dut. Bat ez ere bi emakume ibilizia dut gurelera. Ideia, aleman batek eman zegoen. Bakera kide batek, egiten gor, agian ezagutuko ez dute. Bere ideia izan zen, baina gero gauzatu eta Donostira ekarri, aitzibera zanonan, zinautzia, gaur egon zinautzia, Donostiko Udalean, eta Amaia Balda, berekin lankide da, egonen, Euskalgin zan jarraitzen dugu jo, bideratu zuten. Hasiera, orain oso erresa irudi, bon oso erresa. Euskalgin lankotzea batzuta zaila da, horre egitzen dira. Baina, ez zan erresa izan, hori hastea. Baina, nik uste dut horra ikatu da bada, Euskalgin osoa zabaldu den egitasmo bat izan da. Donostia sortua, nahiz da ideia kanpotik datorren hori bai, baina Euskal Herri osoa zabaldu bat naiz. Eta gaur egun euskara elkarteek duten altxora handienetako bat, ez? Eta nik uste etorkizun oparu dago naiz.
aktibatu nahi dute, oindara bi urte, Gipuzkoako Foru Aldundiak abadia saria eman ziola, ba, Mariako mintzalagun ekimenari, eta bide batez, Euskal Herri osoko mintzarekin guztiak. Aizia dira ikatu da lehen hemen, ez? Zendere garrien nola batxan jarri zuten, eta barera nire aizia dirako gazte talde oso potente bat muratu izan, izuarezko hausarria, ilusi dira, zorion zuak ginen, no? Zian. Eta egiten askoan jokatu zian, eta ari batzuk ikusiko zen dituzten, aitako nahi nuke garretzen bizalatari, ez ez? Ba, buruela egin izalako, zutako batzuk ezagutu bezute, baina osoko da, aldezarre, bueno, ez da, nahi horret abadez, baina aldezarre bizia espaldiari, eta onkera osko euskaldintzan jarretzen dut buruela. Eta orduan, gure beste, ez da, izomak egitatu dut, ba, arkaitz ez, Martinez, San Vicente, horretatik izeko burua, ba, gaztetan gure, kide esan, eta irterak antolatzen zidan, zuhozko bizitza izan zuen gari hartan, ez? Gazte taldeak, aurrei begira eta gazte irei begira, ez? Bukatze aldea, aipatu nahi nuke eta konturatuko zinaten, ba, pertsona batzuk nahi nitu gurea ekarri, baina pertsona horien atzean familia osoak egonia horiek, eta gari, ez? Esan nahi, ba, lehen hori gaur hori ikatu, baina trolatak guztiak ikidia barera, ez? Aipatu nahi du lagarren gitarrak, prosekoak, errazkitarrak, eta gehien eta nire esan, ba, emakume gehiago, nik uste eta osartuko nintzake esaten emakume gehiago, ez? Eta hemen lortu bat egin nahi dute, lehen dut Katalina egizegi apestu dugu amaia, eta aipatu dut gainean dut dago, kale hau, puion dago, asko kostatu eta dut gara da, asko kostatu zitzaigun udalak barrerai egin txuloi lokal bat bat dira, eta puion eman zigun, ezkerrak eman zigun, eta puion, eta Katalina egizeik ere puion dut gara kalea. Eta nire ustez horrez zara ikalea zen dut Donostia, Euskera horren ditu da, zenbaitan horretaz. Ez ditzake erdigunea ere gurea izan da, ez? Eipatu nahi ditu, momentu honetan barrean, baina aspaldi dain, jotake dabiltzan liberatu bat ere, ez? Eta nahi du emakume. Eta kasuri dain dain. Aitzi berburutzea da, inara gaztez eta zurine gozan ez ez. Ikusi behar da, ze barrerak izan ditu momentu indartsuak, bazkideak eta borondesak jotake ez, zenbat lan egin dago, baina momentu horrela gaten bai, eta momentu horrietan, ba, Londres gixara jarduteko aukerarik ez dago lagunean besteo, ba, hor daudenak tinko utxe dute. Eta jakin dute horrela egiten, ez da, horrein dala aste batzuk, hilabete batzuk, ebentxe horretan, ba, honak eta bat egin da, kolorea bideari, kolorea eman ez dago zegoen, ba, bageraren etorkizuna nolakoa izan behar dune, argitzeko. Eta hortan bidea gure da. Eta horrekin batea jakin da, mintzalagunea indartzen, motivazio saindua eskintzen eskoletara, horrekin garritza da. Behaketekin jarretzen da, jardunaldiak koloreztatu euskera dut bidea. Bixita gidatu bat entoratu dituzte, euskeratik eta euskera zeinkako bixita gidatu da. Barriera kultura da, olentzero eta barriera niki, hori ere izan zara barriera esko. Hauzo guztietara Euskal Herriak zabatu da, nahi honi dire, Euskalako nire ezea kide sortutako asmo bat izan zen, antiguan, ne? Eta bezketa filosofikoak, bakatu ezin da, ez? Eta, hori, bakatu ari bat ez dut duena, bakatuko jatea. Aikimen guztiak ere segur ez dut dala zer du, gogoratu. Baina, bueno, bazer bat izan da, eta izango da Donostian euskaraz bizitzen jarraitzea eta bide berriak irekitzea, ez? Bagerak ere izatea. Honean, eta daukatzeko hori amintzen hartzai duzek, orain dara gutxe izango esaldi bat, hizkuntza batean bizinaiak biltzen gaitu. Hizkuntza batean bizinaiak biltzen gaitu, ez? Eta,
publiko esentzuaren garrantzia aurre Thank you.